Min. Mutu. Mag. Nafarroa. Nabar. Nagusi. Nazio. Negar. Nini. Ore. Oe. Oiu. Oian. Pilota. Palindromo. Paratxuta. Piztu. Poztu. Pa. Requiem. Ramadan. Radar. Ritual. Robot. Sehaska. Sustrai. Sakon. Sormen. Sinismen. Tinko. Talka. Talo. Tratu. Tankera. Uema. Udal. Udaberri. Ugari. Bilagona. Xarma. Xume. Xare. Xarman. Zubia. Zirara. Zirrara. Zuztartu. Zori. Zizurki. Atik zetara. Amasatik zizurkilera. Hitz tegiaren osotasunera. Euskara Espainetara. Amasa Bilagona eta Zizurkil euskarak ere batzen gaitu, eta gure ametsak egi bilakatzeko bidean jarriko gara. Arnasgune izaten jarraitu nahi dugu. 1891 urtean, Pedro Mario Otaño bertsolariak amets bat bertso sortatik bertso bat berreskuratu nahi izan dugu. Guzti honen laburpen irudi. Ni jaio nintzan euskal lurreko leku pozgarria betan, eta euskera irentzi nuen lehenbiziko arnasetan. Amak zilaskan edukanian, edo bere besuetan, kontu politak esan ez beti, kantatuaz batzuetan. Eren antxonak modatutako, hitz neurtuta bertsuetan. Mila esker guztioi uemako izatea onartzeagatik. Ore bat, amasa, Bilagona eta Zizurkiko herrientzat.